lau jainko brontzezko. Mila 1984ko udaberrian gaude. Igerko lurmuturrean, Hondarribian. Urazpian bila aritu gara, mende asko atzera egin dugu. 1960ko hamarkadatik badakigu, horbean, Urazpian, gure historiaren arrastoak daudela, azaleratzeko zain. Murgildu gara itsasoaren sabelean, zeharkatu ditugu mendeak, isiltasun mardulak bildu gaitu. Hantxe topatu ditugu, lau begipare, guriso. Lau jainko brontzezko. Eguzkiaren izpiak eta ilargiaren soslaia ikusi ditugu urrunetik. Buruan daramatzate oraindik, ez ditu itsasoaren sakonak ere itzali, baina hurbildu garenean, hotz begiratu gaituzte. Bular babesak jantzita daramatzate, gudurako prest. Arrazoiarekin ezpada, odola isuriz garaipen bila datozela ahaztu ez dezagun. Lau jainko brontzezko, Helios eta Isis, Minerva eta Marte. Atera ditzagun antzinatetik urazalera, entzun dezagun kontatzeko dutena. 20. mendera arte uste izan da erromatarrak Iberiar penintsulara etorri zirenean, Gipuzkoa eta Bizkaia ez zituztela erromatartu. Bestelako hipotesiek hartu dute indarra ordea azken hamarkadetan. Horren adirazle dira Hondarribiko kostaldean aurkitutako piezok ere. Akitania zein Baskoien lurraldea kontrolpean zutenez, Mediterraneoa Kantauri isurialdearekin lotu nahi zuten erromatarrek. Tarrako oiaso galtzada sortu zuten, egungo Tarragona eta Irun elkartuko zituena. Oiaso portuiri Baskoia garrantzi handiko bilakatu zen erromatarrentzat. Zilarra, beruna eta bestelako mineralak ateratzen zituzten bertako mehatzeetatik. Arditurri da mehatze horien artean ezagunena, baina ez bakarra. Irun, Oiartzun, Bera eta Lesaka hartzen zituen eremuan 70 mehatze erromatar baino gehiago ezagutzen dira. Oiaso arrantza portu izateaz gainera, Bizkaiko golkoko importazio eta esportazio gune bihurtu zen. Akitania, Ebro harana, Afrika eta beste hainbat lekutako materialak aurkitu dira bertan. Portuak sarea osatzen zuen beste portu garrantzitsu batzuekin, baita Lapurdumekin ere, gaur egungo Baiona. Gune estrategikoa zen bi amaris ezagunaren baitan, Brontze Arotik merkataritza internazionalerako bide esanguratsuena, erromatarrek indartu zutena. Portuotan garaiko bizimoduaren inguruko informazioa eman diguten objektu eta landare arrastoak aurkitu dira. Horien artean kokatu behar ditugu Igerko brontzezko piezak, 17 guztira, pitxar, ontzi eta bestelako tresna sofistikatuak dira, seguruenik liturgia baten parte guztiak. Eta pieza izarrak noski, brontzezko lau jainkoen irudiak, Helios eta Isis, Minerva eta Marte. Erromatarrek lurralde inbadituetan bertako jainko eta errituak errespetatzen zituzten. Enperadorearekiko liturgia betetzen bazuten, haien gurtza eta erlijioa mantendu zezaketen. Are gehiago, batzuetan, erromatarrek euren hilobietara eramaten zituzten besteen erritu eta kultuak. Zertan eragin ote zuten erlijio truke horiek Oiasoko eta inguruko biztanleen bizi ikuskeran. Badakigu erromatarrek eragin handia izan zutela bertako elikaduran, harremanetan, hirigintzan, hizkuntzan. Adituek diotenez, baliteke 1984ko udaberri hartan, Igerko brontzeak aurkitutako lekuan bertan, altxor gehiago egotea. Gure galderen erantzunak itsasoan barreiaturik egon daitezke beraz. Hurrengo murgilaldira arte itxaron beharko dugu.
Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Igerko brontzeak gordailuan daude gaur egun, baina erreplika bikaina ikus daiteke Irungo Oiaso Museoan. Atal honen gidoia Aintzane Usandizagarena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.